Kaixo, Espainiako gorteetako hauteskundeetan indartuta atera dira alderdi abertzaleak. Ego Euskal Herrian eserleku bana gehiago lortu dute EAJ-ak eta EH Bilduk. Aurrenak Bizkaian eta bigarrenak Nafarroan. Elkarrekin Podemosek galdu du Bizkaian eta PSN-ek Nafarroan. Lau lurraldeak kontutan hartuta, sei eserleku lortu ditu EAJ-ak. Bost EH Bilduk, bost PSN-ek, lau Elkarrekin Podemosek eta bi Navarra Sumak. Gipuzkoan, azkar ikusi da emaitzak errepikatu egingo zirela. Ez da zalantzarik izan, EAJ-ak eta EH Bilduk bina eserleku lortu dituzte, eta PSOE-ek zein Elkarrekin Podemosek bana. Araban ere, azkar joan da kontaketa, eta apirileko emaitzak errepikatu dira. PP-ek ez du eserlekurik lortu eta bana lortu dute EAJ-ak, PSOE-ek, Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk. Bizkaian, aurretik ere, nabarmena zen gehiengoa are gehiago zabaldu du EAJ-ak, eta eserleku bat irabazi du. Lau izango ditu orain. PSOE-ek bi eserleku lortu ditu. Elkarrekin Podemosek bat eta EH Bilduk beste bat. Nafarroan ikusmira zegoen. Aurrekoan muga-mugan ibili ostean eserlekurik gabe gelditu baitzen EH Bildu. Oraingoan mobilizatu egin dira ezkerreko independentistak eta Belpozueta Espainiako diputatuen kongresuan izango da. Navarra Suma nagusitu da Nafarroan, bi eserleku eskuratuta. Boto kopuruari erreparatuta, Ego Euskal Herri osoan izan du gorakada EH Bilduk. Haiez gain, PP-ek eta Vox ere izan dira apirilean baino boto gehiago zenbatu dituzten alderdiak, Ciudadanosen kaltetan. Azpimarratzekoa da Nafarroan, Vox-ek geroa baik baino boto gehiago lortu dituela. Espainian indartxu sartu da Vox, eta hirugarren indarra da. Lehen zatitua zegoen kongresua, are gehiago zatitu da, eta zaila dago gehiengoak batzea. Ordezkaritza galdu dute, Espainiako gobernua osatzeko negoziaketetan aritu diren PSOE-ek eta Podemosek. Eta Ciudadanosek gainbera ikaragarria izan du. Azken horien botoak, PP eta Voxek jaso dituzte eta indartxo ageri dira. Baina indarra abertzaleak ere lehen baino boteretsuagoak dira orain Espainiako kongresuan. Euskal Herrian lehen baino bi ordezkari gehiago dituzte, Katalunian bat gehiago, eta BNG-ak ere lortu du bat. Negoziaketen dantza hasiko da orain, eta adi jarraituko dugu berrian zuei helarazteko. Ondo izan.